Kaixo, azalduko dizuet nola egiten diren biderketak eta zatiketak. Ikusiko duzu izango dela batuketa eta kenketa, baina desente erresagoa. Az gaitezen biderketarekin. Egiten da erantara. Izenatzailea eta zenbakitzaileak. Orduan, 3 biderbi egin behar dugu. 3 biderbi, 6. 4 bider 5, 20. Eta horrela egingo genuke biderketa. Horrean fataztegu bigarren zatia, simplifikatzea. Biak simplifikatzea daitezke, bai, biarekin. Orduan, zati bi eta zati bi. Eta bukatuko genuke biderketa bat. Zer gertatzen da biderketa honetan? Egin behar dugu esan dugu, zenbakitzailearekin eta izendatzailearekin. Eta honek, behan, izendatzailea ez du. Horra jarriko dugu, bat. Horren, egin dezakegu. 5 bider 4, 20, 1 bider 5. Simplifikatzen dugu biak 5ekin, eta gelditzen zaigu 4. Oso. Urrengoa, berdin, nahiz eta -6 izan, bidertu egiten dugu. 7 bider 2. Horrela, 7 bider 2, 14. 2 bider 3, 6. Zeinua, zein, desberdina delako, minus jartzen dugu aurrean. Jarrietek aurrean edo goian, berdin du. Horren, simplifikatu eteken, bai, zeinekin, biarekin. -7 eren. Eta bukatuko nuke. Hemen, zer dugu berlau. Orduan, hori da biderketa laburtua. Orduan, esan nahi du, hau dela, 4 aldiz. 2 eren, bider 2 eren, bider 2 eren, bider 2 eren. Guazen egitea, hola egiten dugu. 2 bider 2, bider 2, bider 2. 2, 4, 8, 16. Eta 3, 9, 27, bat. Eta horrela bukatuko genuke. Horren hemen, gogoratu zaitezke biderketan, horrela egiten dugu biderketa. Zenbakitzailearekin eta izendatzailearekin. Gero beste kontzeptu bat erakutsi nahi dizuet. Zer den alderantzizkoa. Alderantzizko zatiki bat. Bada alderantziz jartzea. Bale badugu A zati B, buelta ematen dugu, eta da B zati A. Orduan adibidez, 2 eren, bere alderantzizkoa zen izango litzake. Buelta ematen dugu, eta gelditzen dugu, 3 erdi. Buelta ematen dugu. 6, buelta ematen bai dugu, 6 behan dago. Horan goian ze jartzen dugu, honezun bat. Horan, 6 osoaren alderantzizkoa, 6 bat. Hori buelta ematen dugu, horan 3 goian jarriko dugu. Eta behan bat, horren beraz, 3 da. Horan, hau lertuta, esan bat dizuet, zatiketa egiteko dela biderketa. Nahiz eta zatiketa jarri, da biderketa. Baina bere alderantzizkoarekin. Horren, 2 boste hori buruz buelta eman behar diogu. Horrein behar da, 2 laurden, bider alderantzizkoarekin. 5 erdi. Horren, normalean, zuek egiten dezutela beste horretan da erontara. Jartzen du horrela, eta egiten dugu. Bidertu zenekin behar da, olatu bat bezala. 3 bider 5, 15. Eta 4 bider 2, 8. Ikustezte, olatu bat bezala da. Eta bukatu da. Horren gogoratu, zatiketetan, ez da zatiketa egiten. Egiten da, biderketa bat. Hemen, honek ez du espian ez derre, jarriko dugu bat. Orduan, egiten da, olatu bat bezala, 5 bider 5, 25, 1 bider 4, 4. Ikustez eta ez da? Bueno, eta kaso hauetan. Hemen dago, marratxo bat eta berdintza. Honek esan edu nagusien hori dela. Horren askotan matematikan ez ditugu 2 puntu jartzen ditugu eraontara, marratxoak. Horren esan edu, 2 eren zati laurden bat. Horren hori bihurtuko dugu eraontara. 2 eren zati laurden bat. Horren, hau, zati hau. Iten duguan horrela, normal. 2 bider 4, 8, 3 bider bat, 3. Eta bukatuko nuke. Hemen, zein da aurrean dagona jalba dugu zati, 3 bakarrik dago aurrean, eta atzean, beste hau. 7, 6. Nore egingo genuke, jarriko dugu handi bat, 3 bider 6. Hemen 8, 1 bider 7, 7. Eta bukatu da. Eta azkena honetan, hau da, zati nagusiena, berdintzen erdian dagona. Ordan da, 3 zazpiren, zati 6 oso.
Eta ingo genuke erantzara, 3 bider bat, 3, 7 bider 6, 42. Orduan, orain, urrego pausoa izango litzake simplifikatzea. Eta biak idetezke, 3kin. Orduan, jarriko nuke bat, eta hemen jarriko nuke 14. Orduan, kaso hauetan, badau bide bat zuzenean pasatzeko nahi izan zizko, bidertu da, goikoa dagoena, bebekoakin, 2 bider lau, 8. Eta gero erdikoak bidertu. Era askota eta hau ere berdin. 3 bider 6, hemen 8, eta hau erdikoa. Eta hau, 3 bider bekoarekin bat. Eta erdikoak bidertu. Hau da beste modu bat egiteko. Bueno, beste bat arte, ondo izan, agur.